Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Arren eskatzen dizugu jainko guzti alduna. Jesusen piztuera ospatzen ari geran honetan, senti dezagula guregan salbatuak izatearen poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan, Esteban hil zutenean sortutako erasoaldian sakabanatu zirenak, Fenizia, Txipre eta Antiokiaraino heldu ziren. Judutarrei baino ez zieten iragartzen jainkoaren hitza. Baina haietako batzuk, Txipretar eta zirenearrak Antiokiara iritsi zirenean, gentilei ere Jesus jaunaren berri ona iragartzen hasi ziren, eta jauna lagun zutelako asko bihotz berritu ziren jaunarengana eta fededun bilakatu. Jerusalengo Eliz elkarteak guzti honen berri jakin zuen eta Bernabe bialdu zuen Antiokiara. Hara iritsi eta jainkoaren doaia ikusi zuenean poztu egin zen eta bihotz-bihotzez jaunarekin leial irauteko adorea ematen zien guztiei, Bernabe gizon ona zelako, eta Espiritu Santuaz eta sinismenez betea, jendetza handia elkartu zitzaion jaunari. Handik Tarsora joan zen Bernabe Sauloren bila, eta arkitu zuenean Antiokiara eraman zuen. Urtebete osoa eman zuten elkarrekin lanean Eliz elkarte hartan, jende askori irakasten. Hain zuzen, Antiokian eman zitzaien lehenengoz ikaslei Kristau izena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jerusalenen tenpluaren sagarapen jaiak ospatzen ziren. Negua zen, Jesus tenpluan zebilen, Salomonen aterpean. Inguratu zuten judutarrek eta esan zioten, noiz arte euki behar gaituzu zalantzan, zu bazera Mesias, ez esaiguzu argi eta garbi. Jesusek erantzun zien, esan dizuet eta ez duzue sinisten, nik neure aitaren izenean egiten ditudan egintzek ematen dute nire alde testigantza. Zuek ordea ez duzue sinisten, nire ardietakoak etzeratelako. Nire ardiek entzuten dute nire ahotsa. Nik ezagutzen ditut, haiek jarraitu egiten didate, eta nik betiko bizia ematen diet. Ez dira betiko galduko, eta ez ditu inork ere nire eskutik kenduko. Haiek eman zizkidan nire aita beste denak baino handiagoa da, eta ezin ditu inork ere kendu nire aitaren eskutik. Aita eta biok
bat gara. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Lehenengo kristau gehienak, esan genezake denak, judutarrak ziren, 12 apostoluak, baita Ama Birjina ere, Jesusen inguruan ibiltzen ziren denak, judutarrak ziren, edo behintzat ia denak. Eta horregatik, hasiera hartan, batez ere, edozein tokitara joaten zirelarik, Jesusen berri ona zabaltzera, aurreneko gauza judutarrengana joaten ziren. Judutar komunitateak zeuden Mediterraneo inguruko toki gehienetan. Toki batzutan handigoak, bestetan txikiagoak, baino edozein kasutan denetan barreiatuta zeuden judutarrak. Eta aiatzen zirelarik, herri batera, hiri batera, aurreneko gauza judutarrengana jotzen zuten. Erresagoa ematen zuen hasiera batean, itun zarra adieraziz, hain zuzen ere Moisesen legea, Exodoa eta Genesia eta Salmoak eta horiek denak adieraziz ematen zuen erresagoa zela eta profetek esandakoa Jesusen berri ona zabaltzea haien artean. Baino zenbait tokitan ohartu ziren judutaren artean ez zutela gehiengo handi batek ez zuela onartzen holakorik. Eta aldiz gentilak, hau da, beste erlijiotakoak zirenak, toki askotan entzuten zutela. Eta jarraitzen ere Jesusek erakutsitakoa, Jesusen berri ona onartzen zutela. Horregatik sortu zen halako, esan genezake, eztabaida bat. Batzuk uste zuten aurrena judutarrak izan behar zuela, gero kristau bilakatzeko, eta beste batzuek esaten zuten kristau izatea, judutar erlijioko izatea, baino gehiago zela. Eta orduan ez zela beharrezkoa, gehiago daukenak gutxiago dena ez duela behar. Eta Jesusek herri guztiei jainkoaren berri ona hots egiteko eskatu zuela. Horregatik eztabaida hortan elkartu ziren lehenengo kristau haiek Jerusalengo kontzilioan hori erabakitzeko Espiritu Santuari argia eskatuz. Eta bazegoan gauza konkretu bat, zirkunzisioa, erdainkuntza. Batzuk zioten kristau izateko, bataioa hartzeko, aurrena zirkunzisioa egin behar izaten zela. Eta beste batzuk esaten zuten, ez zela beharrezkoa, bataioa gehiago izan da, zirkunzisioa baino zertarako egin behar, gutxiago dena, gehiago dena hartzen zen garaien. Eta eztabaida hori egondu zen. Azkenik, apostoluek Espiritu Santu hori argitasuna eskatuz, erabaki zuten, Espiritu Santua gala inspiratuta, ez zela behar. Eta kristau izatea, bataioa hartzea gehiago zela hori baino. Gaurko lehenengo irakurgaian ere agertu zaigu detaile polita. Antiokian, Mediterraneo itsasartzean dagoen hiri batean, garai hartan Siria bezala konsideratzen zen, naiz eta gaur egun hor mugan egon, baino Turkiakoa den, eta hor lehenengo aldiz deitu zitzaien Jesusen jarraitzaileei kristau. Jesusen jarraitzaile, Kristo hitzak esan nahi du hebreoza Mesias, eta Kristo hitza da griegoz. Hain zuzen ere, igurtzia, jainkoak aukeratua esan nahi du hitz horrek, eta horregatik Kristoren jarraitzaileei kristau esan zitzaien aurreneko aldiz Antiokian. Eta gaurko evangelioan ere agertu zaigu Jesusen nortasuna. Berak esaten die, galdetzen diotenei, esaiguzu, zu altzera Mesias. Eta Jesusek esaten die, nik egindakoak adierazten du. Eta gauza askoz handiago bat esaten die, aita eta biok bat gera. Hoixe da Jesusek adierazten duena, eta hoixe da baita ere Paskoaldian eskatzen dioguna Jesusik, gure fede hori, beregan dugun fede hori, indartu, argitu, sendotu dezaigula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eta eskatuko dugu gaurko egun honetan, batez ere deskonfinamendu garaia aiatzen ari da, toki askotan, eta eskatuko dugu arduraz joka dezala jendeak. Eta lortu dadila modu hontan, gizartea beste modu batean antolatuz, batez ere hasieran kontu handia izan da, eta
kutsadurak eta alden guztitan ebitatuz, modu honetan aurrera segitzeko indar hori eskatuko dio Jaungoikoari, argitasuna eta indarra horretarako, oso bereziki. Bizi da jauna, bizi da, bizi da jauna, bizi da. Bizi da, bizi da, bizi da jauna, bizi da gure artean. Bizi da, bizi da, bizi da jauna, bizi da gure artean. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Iguzu jauna, Pasko misterio hauek ospatzean zure poza senti dezagula, batez ere zure salbazioa gugan berritzen delako, Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko alguztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak osana. Zeru goienetan bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Hogeita ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hileta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta pizuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna,
pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela, zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esnada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, errokizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, errokizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Una hemen, Jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nire etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna gure otoitzak, eta sakramento hauetan parte hartzean mundu hontako bizitzan indarra eman dezaigula, eta lor ditzagula beti ereko zorionak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bereinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak Jangoikoari. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia,
zure gandik sortu dena. Aleluia, ilobitik zutitu da. Aleluia, zeru lurren erregina. Aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna. Aleluia.